puntakoena, puntakoen artean dagoena eta horregatik gaude dugu hemen. Eta, e, bueno, e, fabrikazio horretan guk uste dugu apustu berezi bat egin beharra dagoela lau puntu zero arlo horretan. Eta ez gera ari apustu hori zerotik egiten. Egiten ari gera, benetan hemen dagoelako talentua eta hemen dagoelako almena. Aurrekariak bilatu nahi baldin baditugu, Alemanian eta Belgikan ditugu antzerako esperientziak, Alemaniakoa gehien bat, Eta guri iruditzen zaigu, bueno, Gipuzkoak euskala, horrelako, bueno, osagai bereziak eta aintzindari izan behar duela horrelako egitasmo berritzaileak aurrera eramateko. Esan dugun bezala e, aurrekontua lareumila eurokoa da, martxoan jarriko da martxan, eh, gaurtik aurrera web horria zabalduta egongo da, enpresak informazio gehi hau lortu dezaten, eta izena ere eman dezaten, batez ere gehien interesatzen zaion arlo horretan edo bisitan edo, edo formakuntza zentroan.